Kaixo, ongi etorri. Gaurkoan, bidaia musikal berezi bat proposatzen dizuet. Inoiz pentsatu buzuen nola sortzen den, herri baten soinu banda? Kasu honetan, gurearen soinu banda. Nola aurkitzen du kultura batek bere ahots propioa? Hori da erantzun nahi dugun galdera nagusia. Baina lasai, hau ez da musika historiako klase astun bat izango, ez horixe. Gehiago da nortasun baten bilaketa bat, abentura bat, pentagerrametan eta baita ere isiluneetan idaztetako nortasun horren zerka. Askotan, pentsa genezake nahikoa dela gure aitona amonen doinu zaharrak hartu eta besterik gabe errepikatzea. Baina kontua askoz sakonagoa da. Ez da soilik iraganera begiratzea. Horixe da gakoa. Benetako erronka hizkuntza berri bat asmatzea da. Euskal musika nazionalismoa berez berrikuntza izan zen, ez konserbazio hutsa. Pentsa, folklore hartu, bai, baina mundu osoak ulertzeko moduko lengoaia unibertsal bat eraikitzeko. Ados, goazen bada, abentura honetan murgiltzera. Goazen denboran atzera. 19. mendearen amaierara. Garai hartan, konpositore talde batek erronka izugarri bat hartu zuen bere gain. Euskal soinu bereizgarri hori bilatzea eta definitzea. Helburua, pentsatzen zarrita, itzela zen. Imaginatu, baserri batean entzundako doinu sume hori hartu eta Beethovenen sinfonia baten edo Verdiren opera baten mailara eramatea. Baina kontuz, kopiatu gabe, euskal arima galdu gabe. Nortasun bat sortzea, hori zen kontua. Eta mugimendu orok bezala, honek ere bere sortzaileak izan zituen, bere aintzindariak. Bi zutabe nagusi izan ziren, ondoren etorriko zen guztia eraikitzeko oinarriak jarri zituztenak. Bi artista oso desberdinak. Baina elkarren osagarri perfektuak. Hemen ditugu. Alde batetik Guridi, arkitektua. Bere musika sendoa da, epikoa, ondo eraikia. Bestetik Usandizaga, sugarra, emozio hutsa, pasioa, drama, egitura Eta grina. biak ziren ezinbestekoak euskal soinu berri hori sortzeko. Guridi arkitektoaz gain, maisu kontalaria zen. Nazioartear jaso zuen heziketa tekniko ikaragarria, eta hori nabari da. Baina bere benetako magia, teknika horri guztia gure historia handia kontatzeko erabiltzea zen. Gure mitoak, gure paisaiak. Amaia entzutea adibidez, Euskal Herriko historia epikoan murgiltzea bezalakoa ba.
Usandizaga zua zen. Pasio hutsa. Haur prodigio bat izan zen, eta bere musika gainezka dagoen emozio bat bezalakoa da. Intentsitate izugarria do. Gainera, bere mendian operarekin zerbait historikoa lortu zuen. Euskara opera handien munduan sartu zuen. 28 urte. Adin horrekin hil zen Usandizaga, tuberkulosiak jota. Pentsa zer gehiago egin zetzaken. Bere heriotza kolpe latza izan zen, dolu nazionala. Bere isiltasunak hutsune bete ezin bat utzi zuen euskal musikan. Eta Aita Donostia? Guridi edo Usandizaga bezala opera konpositore bat? Ez, bera memoriaren zaindaria zen, arima biltzaile bat. Pentsa, herri ibili zen, aho pasatzen ziren eta desagertzen ari ziren doinuak biltzen. Berari esker, altxor horri ez den galdu, lan itzela. Eta konposatzen zuenean, bere musika ez zen epikoa. Guztiz kontrakoa baizik. Intimoa zen. Soinu akuarelak margotzen zituela esaten da. Bere preludios baskoz bezalako piezak entzuten badituzue, hori sentituko duzue. Pieza txikiak, delikatuak, impresionistak, euskal paisaila baten irudiak margotzen dituztenak.
Eta iritsi gara laugarren figurara. Honek ez zuen iraganera ez barrura bakarrik begiratu. Eskuderok gure tradizioa hartu eta 20. mendeko abanguardia eta errealitate gordinarekin lotu zuen. Etorkizunerako zubia eraiki zuen. Honek dena aldatzen du. Tono aldatzen du. Francesco Escuderoren maizulanak gure historiako une tragikoenetako bat du ardatz. Musikak trauma kolektibo bati aurre egiteko nola balio dezakeen, hori da Escuderok erakusten diguna. Escudero errebelde bat zen, berritzaile bat. Ez zion beldurrik izan soinu gogorrak, disonantziak eta musika lengoaia konplexuak erabiltzeari. Bere musikak tensioa du, indarra, eta batez ere, frogatu zuen euskal izateak ez duela zertan iraganari lotuta egon behar, modernoa eta unibertsala ere izan daitekeela. Opera hau ez da musikalan bat bakarrik, ez, memoria ariketa bat da. Eskuderok orkestraren indar guztia erabiltzen du gerraren izua adierazteko, baina baita, nolabait, itxaropenari zirrikitu bat usteko ere. Benetan, honek bikain erakusten du euskal musikak egin zuen bilakaera. Ikus! Begira mendira! Berriro arkari dira! Kanpaiak! Handrabariko kanpaiak! Parrokikoak! Gaika David! Hots bidezia dauke! Negarrez ari dizala dirudi! Begira berriro! Baina, zenbat dira? Bat, bi, hiru, lau, bost! Asko eta handia! Hau Bueno, eta amaierara iristen ari gara. Beraz, nola lotzen da guztia? Nola osatzen dute lau musikari desberdin horiek nortasun bakal bat? Ikus dezagun, hemen dago labur bilduta gure bidaia. Lau arketipo ditugu, gurideren epikotasuna, historian dien indarra, usandizagaren pasioa, bihotzaren sua, aita donostiaren bakea, paisaiaren lasaitasuna, eta eskuderoren tentsioa, mundu modernoaren konplexutasuna. Bakoitzak sentsazio bat ematen digu, eta denak dira beharrezkoak. Ez dira lau istorio bereizi. Ez, puzzle baten lau pieza dira. Indarra, grina, memoria eta etorkizunari begiratuko ausandia. Lau osagai horiek elkartzean, hor sortzen da euskal nortasun musikalaren erretratu osoa bere konplexutasun eta aberastasun guztiarekin. Eskerrik asko!